Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan, San Martin mugarrira hurbildu gara. Hemendik Arlas mendia igoko dugu. Arlas mendia Nafarroa eta Bearne artean dagoen mendia da, eta 2054 metro ditu. Hemendik 1740 metrotatik 2000 metrotara igoko gara. 300 metroko desnibela positiboa izango dugu. Ibilbidea oso laburra da. Inguruak bikainak dira, baina gaurkoan lainoarekin tokatu zaizu. Beraz, dagoenarekin disfrutatuko dugu eta inguruaz eta bideaz disfrutatzen saiatuko gara. Besterik gabe, bidearekin hasiko gara. Arlas mendia, mendebaldeko Pirinioetan dagoen mendia da. Nafarroa eta Bearno artean kokatzen da, eta 2054 metroko garaiera dauka. Euskal Herriko mendirik altunetan 3. izanik. Mendi honetara igotzeko lekurik ohikoena San Martingo harria izango da. Hortik igoerak 45 minutu inguru irauten duelarik, baina Areteko estaziotik ere igotzeako aukera daukagu. Guk 4 kilometrotako ibilbidea daukagu guztira. Ez da baterik teknikoa, eta igo beharreko desnibel positiboa 300 metro besterik ez ditu izango. Aukera bikaina da ingurukastik honetaz gozatzeko, naiz eta gure kasuan lainopean egitea tokatu zaigun. Dena den, jakin zazue, Erronkariko paraje eta bailara sakonetaz disfrutatzeko aukera paregabea dela. Pirineo sakonean murgiltzeko eta Euskal Herriko tontor esanguratsuenetaz disfrutatzeko atea baita Arlas mendia. Ibilbidearekin hasi baino lehen esan bezala, San Martin mugarrian aurkitzen gara. Hemendik, 14. mendetik, 3 abereen tributua ospatzen da. Erronkari baiarako eta Baretuz baiarako zer gaitun bat antzekoa da. Baretuz baiarakoak 3 abere ekartzen dituzte ona eta Erronkariko baiarakoi zerga moduan ematen dizkiete. Urtero ospatzen den ekitaldi bat da, eta hemen jende mordoa inguratzen da. Besterik gabe, hemen Arlas mendia igoko dugu. Bagoaz aurrera. Kaixo, gaur Arlas mendira etorri gara eta saiatuko gara zuenganatzen hemen Arlas mendiaren inguruan aurkitu ditzakegun ekosistemak. Bai paisai karstikoa, bai pinu beltzaren ekosistema eta bertan bizi diren animaliak zein landareak. Ea saioa gustokoa duzun, hementxe Arlas mendia, 2000 metroko inguruko hemen Pirinioetako mendia. Hementxe, nire atzean, ikus dezakegu Arlasen inguruan
aurki dezakegun ekosistemarik adierazgarriena. Bada paisai karstikoa, bada kararriz osaturiko eremua. Hementxe ikus dezakegu nola hazten den pinu beltza, eta bada oso paisai esanguratsua. Zuloz beterik, simaz beterik, eta hementxe kobazulo desente agertzen dira bertan. Hortxe, Arlas mendia dakagu, eta pixkatatzerago, bai Ani eta Hiru Erregen maila. Oso leku polita da, bisitan etortzeko, naiz eta gaur egun pixkat odeitsua izatean, eta gomentatzen zaituztegu onaino etortzen ze bada leku pixkat miresgarria, justo iparraldeko mugan dau, eta hementxe ohitura zaharreko hitzarmenak egiten dira, adibidez esaten dena de tributo, de hiru behien hitzarmena edo. Hementxe ikaragarri polita da, eta zenbait hilabetetan elurrez beteri dau, eta batzuetan Pirineotan dakizuten bezala ekaitzak etortzen dira, eta dena guzti egiten dute momentu honetan bezala. Baina zuen ganatu nahi dugu ere Pirineotan dena ez dela eguzkitsua eta pena merezi duela edozein egoeratan disfrutatzea, eta udako ekaitzak apurka-apurka alde egiten dute, eta berriz ere atsedenari emango diote pauso. Hementxe ikus dezakegu paisai karstikoan agertzen den basoa. Hori bada pinu beltza, eta ikus dezazue nondikan ateatzen diren. Haitzetatik, eta oso zoru pobrea bada iaia ez da existitzen. Hortikan atera egiten dira, eta urtean hilabete desente elurtearen azpian daude. Askok eta askok ikusten dira ere lehor-lehorra daudela, eta askotan menditontor hauetatik tximistak jotzen dute, eta hortze geratzen dira. Hauek okileek erabiltzen dituzte haien jakiak lortzeko. Sekulako ekaitza erori ondoren, posible daukagu pixkat erakustea hemen Arlaseko eremuko zenbait ekosistema, eta besteen artean hemen atzekaldean berritzen ari diren aterpea. Urtez izan dena pixkat hemengo mendizale eta bisitarien aterpea, urte batzu berritu gabe egon ondoren badago proiektu bat, eta apurka-apurka pixkat meteorologiako salbuespenekin aurrera doa. Justo hementxe, aterpearen inguruan ikus dezakegu Lakora eta Ondoko mendien ekosistema tipikoa badela, karsta baino lehen Pirineotako larreak alegia. Hor, atzekaldean ere, aurki dezakegu pixkat karstaren hasieran pinu beltzekin. Hementxe gaude Arlasen inguruan, eta esan bezala, orain dela gutxi, olako kaskabarra erori zaigu, usten hasia da, baina sekulakoa izan da. 20 minututan, egon da pixkat zerua erdi oso beltza, eta bota orain eskerrak inguruanea ikusi dezakegula,
hortxe ikusi ditzakegu Nafarroan eta Hueskaren mugan agertzen diren mendi tontor altuenak, ez? Han hiru erregeen maila, hani ikusten da, primeran, eta hemen atzekaldean beste gunean egindako txamantxoia, alanok, eta hor txamantxoiaren pean badago Aztaparretako erreserba integrala. Hortxe, urtez eta urtez, ekosistema ukigabea da, eta bai izei eta pagadi misto bat oso itxurusoa eta oso ongi konserbaturik dagoena. Justo hemen, horbean, bada Mata de Aya delako parajea edo eremua. Gaurko saioan, Erronkari ibarrara etorri gara, hementxe daukagu nere gibelean Uztarrotze herria. Uztarrotze herriak 160 bat biztanle ditu, baina hemengo etxe gehienak hutsik daude. Hala ere, naiz eta Izaba edo Erronkari herriak bezain famatuak ez izan, turismo pila bat erakartzen du eta hemengo biztanleria udan handitz igotzen da. Ibilbidea hasi eta metro batzuetara zulo batzuk aurkitu ditzakegu. Horrek ingurune kastiko batean gaudela esan nahi du. Eta horren ondorioz, ze gertatzen da? Erronkariko bailarera ez da ura iristen. Harrien bitartez ura filtratu egiten delako eta iparraldeko aldean edo Frantziako aldean desnibela handiagoa dagoenez ur guztia alde horretara dijoa. Jarraituko dugu gure ibilbidearekin eta gure ingurumenaz gozatzen. Beno, ibilbidetik metro batzutara ez dugu ez da kilometro bat egin, baina lainoa sartzen ari da eta motxilan zira daukagu, ipinita zero sartuta eta jarriko dugu ze hotz egiten du hemen eta temperatura jaitsi egin da. Eguralira garpenak diote, hori, temperatura jaitsi egingo dela eta lainoa hemen geratuko dira beraz. Oztu baino lehen, zira ipini eta jarraituko dugu. Abia puntutik hasita marka hori batzuk jarraituko ditugu. Hemen harrean ikusten ditugunak bezalakoak. Kilometro eskas batera putzu txiki bat daukagu. Hemen lainoen artean justu ikusten dena. Orain marka horia jarraitu eta bidea jarraituko dugu.
Lehen esan dugun moduan, San Martin Mugarrira jende asko hurbiltzen da. Baina ez bakarrik Arlas mendia egitera. Hemen, abia puntua Ani mendia igotzeko ere badago. Eta jende asko inguratzen da edo gerturatzen da ona. Ani mendia igotzeko Arlas inguratu egin behar delako. Bestetik, hemen jarraitzen dugu ingurumen kastikoarekin. Eta hemen ondoan, zima bat daukagu. Kastikoa edo kastiko ingurumen honen ezaugarritako bat. Kilometro batera Arlaseko lepora iritsi gara. Hemendik lepotik lainoa oso sartuta dago eta ez daukagu ezer ikusteko aukerarik. Horregatik, kontuz ibili behar gara eta itoa jarraitu. Hemendik tontorrera, azken txanpa daukagu. Itoa jarraitu eta ahalik eta arinen buelta. Bueno, ikus dezakegu nola zer forma bitxia duen Erronkariko bailara. Hor, behekaldean bakagu Mata de Aia delako parajea, eta ezaugarri hauekin Nafarroan aurki dezakegun bailara bakarra da. Zergatik esaten dugu hau? Bada jatorriz glaziar baten bidez sortutako ibarra. Nola jakin dezakegu hau? Begira. Ikusten dugu nola beheko partea, larreak eta bordak ikusten dugun lekuetan, oso laua edo lautada formako itxura duela, erditik belagoa ibaia doa, eta aldiz, basoak hasten diren lekuan, sekulako pendientea oso malkartsua sortzen da, ez? Hortik, izatez, glaziar batek eta morrena, badela glaziarra izotz mole horren forma, grabedadearen bidez, apurka-apurka, bera jeisten, horadatu edo forma hau eman zion bailar honi. Horrela, zer ikusten dugu? Beheko lurrak nahiko produktiboa direla, batez ere udaberri eta udako produkzio handiarekin, eta espezie desente eta baita gure abeltzainek ere erabiltzen dituzte larre horiek haien ekonomiarako. Gune malkartzuetan, lapan gora, ezin da ereitu, ezin da nekazarien bidez ezer produktiborik sortu, orduan eremu forestala da. Hortxe, nahiko zaila da zura edo zuhaitzak ateatzea, orduan bada izatez, hor eskubialdean Aztaparretako erreserba integrala. Hortik, inoiz ez da deus atera. Hortxe da, agian Nafarroan eremu naturalena, basotaz hitz egiten. Eta goiko partetan aitzak ikusten ditugu. Hementxe, eremu hontan, posiblea da ikustea, beste egun batzuetan ikusi dugun bezala, gaur zerua oso baxua dago, eta galiarrak esaten zuten bezala, pixkat beldur gara, aparato elektriko desente entzuten dugu inguruan, baina hortxe, posible da ikustea zeinbait espezie esanguratsu batzuk, adibidez, uhatza, edo putre bizarduna, arrano beltza, saiarrea, belatzandia, ezaizduria, eta bestelako hegazti xelebreak. Pena merezi du, honaino etortzea, asteburu pasa edo furgonetakin, edo bertako landetxetara, ze leku oso polita da, bai txikitxoekin aprobetxatzeko. Eta, bada ere, neguan Nafartarrok denboraldi
luzaroetan disfrutatzen dugun garaia, bai zakuekin edo bai ipar eskia egiten. Posible da bertako garapena eta konservazioa bat eginez beti mai baten eserita eta ongi kudeatzen hori izan behar du 21. Mendeko helburu nagusia. Ikusten dugu gizakion eraikun zahar bat, hemen lehen militarrak zeuden, baina ja abandonatuta dago eta gizakiok askotan abandonatzen ditugunean edo bertan bera uzten ditugunean gure jarduerak, animalia basatiak askotan etortzen dira eta bereak egiten dituzte. Adibidez, hementxe, fijatzen bazarete, teilatupean, agertzen dira kabi batzuk, dira eraikuntz pilota formakoak. Beste egunetan ikusi ditugu aitz enararen kabiak, hau badira beste enaren kabiak, horatzen bazarete, kabi hauek espezie bakoitzari dagokio haren formaren arabera. Hauek pilota dira eta bakarrik zurotxo bat daukate esartzeko. Bat 2, 7, 8, 18 kabi inguru daude eta kasualitatez ez daude honantz begira. Hemen hego ekialderuntz jarrita daude eta dakizuten bezala ipar-mendebalea bada Nafarro guztian pixkat haize txuena eta hotzena. Haiek berotasuna den bila jartzen dituzte haien kabiak, eta oraintxe ja udaren bukaeran gaude, eta enara azpizuriak ikustea orain ja zailagoa da. Migrazioan baten bat ikusten dugu, baina segurazki hemen eta mendi tontorretik gora, hauexek aprobetxatzen dutela batez ere udaberria, maiatza ekaina, ugaldu eta berehala abuztuaren bukaeran edo irailaren hasieran hemendikan ospa ingo dute, ze gauetan hotza egiten du eta intsektu joaliak direnez, ospa ingo zuten berehala. Askotan, hemen 1500 edo 2000 eta piko metro bitarteko garaiak oso produktiboak izaten hori dira udaberriaren azkeneko asteetan, eta nahiko dira zenbait animalia haien ugalketa burutualizateko. Aldiz, negua ere berehala dator eta ospa egiten dute beste latitude epeleta epelago batzuetara. Oraintxe bertan, Erronkari herrian gaude, natura interpretazio gunean, baita hementxe daukagu zonaldeko turismo bulegoa, eta hemen dugu Oskar Andueza, hemen bertako langilea. Egunon? Egunon, ongi etorria. Bi esker. Orduan, oraintxe bertan Erronkari herrian gaude, baina hemen zonalde guztiko informazioa ematen duzu, ezta? Halaxe da. Printzipioz hemen Erronkari turismo bulegoan eta interpretazio zentroan Erronkari barreko informazioa ematen dugu. Ez zehatz mehatz Erronkarikoa, baizik eta baita ere ondoko haranekoa, bai Zaraitzu, bai Aezkoa, orokorrean Nafarrokoa, baina zehatz mehatz Erronkarikoa. Gainera baita hemen daukagu natura interpretazio gunea. Badakigu hemen zonaldeko daukagun ondare naturala, ikaragarria dela, hemen ditugu baitaren Nafarroko mendi altuenak, baina baita hemen inguruan baitugu hainbat herri ederrak bere ondare arkitektoniko, artistiko eta kulturalarekin, ezta? Halaxe da. Zuk esan duzun bezala eta oso ongi esan duzu, hemen ditugun ondarea oso aberatsa da, aldi kulturaldetik, bai patrimonialdetik, bai naturaldetik. Orduan oso gune interesgarria disfrutatzeko eta ondare hori ezagutzeko. Printzipioz, naturaldetik
bez bakarrik mendi altuena, baizik eta baita ere naturgune babestu garrantzitsuak ditugu, Larra Reserva Naturala, Aztaparreta, Ukerdi, gune oso interesgarriak naturaldetik, han aurkitu ditugu Nafarroan beste tokitan aurkitzen ez diren hainbat espezie eta hainbat habitat ezberdina, eta baita ere, herrietan, zuk esan duzu bezala, eraikuntzak, elizak, arkitektura, historia, eta, denetatik dugu. Erronkari Ibarra aski erakargarria da, turista pila bat etortzen dira, ez bakarrik udan, baizik eta urte osoan, ez da? Eta, ze adibidez, zein dire hemengo leku ospetsuenak edo jendea beti ere hori buruz galdetzen dutena? Bueno, normalean hemen publiko mota desberdina ditugu. Neguan, batez ere, elurretara etortzen diren jendea, eta, bilatzen dutena da eskipistak eta mendiak, natura. Gero, udaberrian eta udan ere bai natura piso handia du, baina batez ere ur zonaldekoak. Hemen, Belabartzeko Urjauzi, Kaioiak, bai Arrakoa, bai Burgin dugun beste bat, hori dira normalean jendea bilatzen duena. Eta baitugu beste kulturaldetik, Gaiarre abeslari oso ezaguna da, eta jende asko etortzen da, bere historia eta bere etxebizitza eta bere ingurua ezagutzera, eta noski, ezin dugu ahaztu Gazta. Gazta hemengo produktu ezagunena da, eta Gazta inguruan sortzen diren gaztategiak eta baita ere paisajeak eta hori jendea bilatzen du. Gero baita, aipatu bezala, hemengo ondare kulturala arrasa aberatsa da, eta batez ere, naski, hemen daukagu Europako zerga ordainketa zaharrena, ez da? Lasera. Zuk izan duzun bezala, hemen dugun hori, ospakizun hori oso ospetsua da, urtero egiten da, uztailaren 13an, San Martingo harrian, mugan, eta Baretuzeko eta Erronkariko herriak elkartzen dira, haiek guri hirubei ordaintzeko gure larreak eta gure iturriak erabiltzeagatik. Esaten duzun bezala oso ongi gainera, zaharrena da, edo behintzak dugun berri zaharrena da, eta oso gauza bitzia. Eta gaur egun ja pragmatikoa gara, ja ez dugu behiak hartzen, baizik eta behiak okertu eta gero, ja txeke bat luzatzen dut, eta horrekin izten da ituna, baina oso polita eta oso gauza bitzia. Gero baita, San Martin harria, hor daukagu, hor egiten da hirubehien zerga, baina hortik ere baitugu hainbat mendi bilbidez da, adibidez, hortxe ondoan daukagu Arlas mendia. Bai, oso mendi bitxia, zeren Añelarra, Hirugarren mailarekin konparatuta ez da ezaguna, baina oso mendi atsegina, polita, erreza igotzeko, eta justu hirubehien zerga egiten den tokitik, 50 minututara dugu jaiorra, eta behin igota ikusi aldugu ere bai beste aldean Apia San Martingo eski estazioa, eta oso mendi atsegina, erreza igotzeko, hori bai. Eraman behar da kasketa bat edo txano, zeren ez dago itzalarik eta ura iturririk ez dagoelako. Baina, hala ere, nahiko erresa da. Bai, familian egiteko aukera polita. Ordu bateko igoera, ordu eta erdi bateko igoera, gehiagorik ez. Herrira bueltatuko gara, eta egon gara herria ikusten, herri ederra, polita, eta hemengo karrikak eta hemengo arkitektura oso aberatsa, ezta? Hemen aurkitzen dugun baita ondare arkitektonikoa, hemengo etxeak, baita ere naski badaude hemen inguruan baserriak baino bordak, baino ondare hoi nolabait ere baita hemengo bizi moduekin lotuta dago, ezta? Ez bakarri ondare, hemen oso lotuta dago hori bizi modu hori eta natura, azkenean elkartuta daude, hasieratik, hemengo gizakiok beti egon dira harremanetan naturarekin, eta hori definitu du eta markatu du oso bizimodu zehatz bat. Eta zuk esaten duzun bezala, honen ondorioak, bai eraikuntzak, bai lanak, honen erantzuna da, eta honen adibidea da.
Goiko aldean, zeren herrietan, bordak normalean egiten ziren Belagoako zonaldean, gero udanara joaten ziren, eta Belagoako zonalde horretan borda pila baitugu. Galdu dute garai batean zuten funtzioa, eta gaur egun, egokitu dira gure garai berririk, eta han daude ala ere, eta mantentzen dira ondare hori. Eta gero herritan, etxe handiak, batez ere hemen Erronkarin herriko hiriburuan gaude, eta irakuntzak sendoak eta indartsuak dira, eta garai bateko historia erakusten diguten nola garai horretan hemengo jendea indartsua ziren eta dirutza zuten, eta hori eraiki zituzten etxe hauek. Gaur egun zoritzarrez herriak herrietan gero eta jende gutxiago dago, eta gero eta erakuntza horiek arazo gehiago mantentzeko, baina gaur egun oraindik ikusi aldira eta merezi dute. Gero baita historikoki Erronkariko ibarrak edo Erronkari ibarrak harreman handia zaukan, naski bendik ere dauka, bardetako parajerekin, ezta? Bai, esan duzun bezala, holaxe da. Duela 12 edo 13 mende sortu zen harreman hori, eta gaur egun jarraitzen dute, hemengo artzainek jaisten urtero, Iraia aldean, San Miguelerako, hartaldeak jaisten dira bardetara, eta orain, ekainan, udaberrian, igotzen dira berriro goiko larreldetara. Bakizu, bardeak nola banatuta daude, eta badira hainbat herri kongozante edo hori gozatzen edo aprobetsatzen duten larre horiek, eta hien artean, ez bakarri Erronkari, baita ere Zaraitzu, eta herri berako hainbat herria. Orduan ez eta gaur egun tamalez Erronkariko euskalkia aski galdu da, baina orain dela mende bat baino gutxiago posible zen Erronkariko euskalkia ez bakarrik hemen Erronkariko ibarran entzutea, baizik eta baita ere bardetan. Ze da, euskera galdu zoritzarrez hemen euskalkia galdu zen, baina, baitu hainbat dokumento eta hainbat testiguntza hori jakiteko nolakoa zen, eta pixka bat ikasteko, eta entzuten zen, ez bakarri bardetan eta ez bakarrik hemen, baita ere Maule aldean edo Zibero aldean, zeren han ara joten ziren hemengo emakumeak espartinak egitera, eta hemengo euskara bai ara eramaten zen. Enarak, ez da? Enarak, eta han euskeraz moldatzen ziren, eta bardetan, hemengo hartzainak haiek eratzen zuten, baina gero, noski, hango jendearekin harremanetan sartzerakoan, poliki joan zen gantzen. Mila esker, Oskar. Zuei etortxagatik eta nahi duzun arte. Ados, beste bat arte. Mila esker. Beno lagunok, iritsi gara Arlas mendira, 2044 metro dituen mendia. Ikusten duzuenez, lainoa sartu zaigu eta ez dugu deus ikusten. Eta aholku pare bat eman nahi dizuegu. Hemendik ekaitzak entzun ditugu. Eta lehenengo gauza egin behar dena beti, buelta ematea da. Guk hori, ona heldu gara, tontorre heldu gara, ekaitzak entzun ditugu eta beralarinaren buelta emango dugu. Beraz, 2 kilometro ostean, hemendik buelta, 300 metro desnivel positibo igo ditugu, eta besterik gabe,
Bagoaz ahalik eta azkarren gure abia puntura. Gure helmugara heldu gara. Azkenean, erraza dirudien mendia, eguraldiarekin konplikatu egin zaigu. Lainoa sartu zaigu, eta ikusten duzuenez ez da deus ikusten. Horregatik, gogoratu beti GPS-a eramatea. Gure kasuan, asko lagundu digu gaur. Besterik gabe, bukatu dugu gaurko mendia. Arlas, 2054 metrotakoa. Guztira, 4 kilometro direnak, eta 300 metro desnivel positibo egin ditugunak. Hurrengoan ikusiko dugu elkar. Hemen, Arlasen inguruan, Bailararen beheko partean, aurkitzen ditugu zenbait pagadi. Oso adituak direnak, edota urte askorekin. Esan bezala, hemen erreserba integrala badago, eta eremua babestua egoten diren animaliak pixkat babesteko. Hementxe animalia desente aurki ditzakegu, adibidez, iparreko gerritxoria, zenbait garrapo eta batez ere hegazti alpinoak edo Pirineoetakoak. Askotan, pagadietan, animaliak ikustea ez da erreza eta entzumena erabili behar dugu. Teleskopioa erabiltzea ere ez da gauza erresa eta askotan prismatiko batzuekin edo argazki kamera batekin, zoom batekin, beak eta lan hori egiten dugu. Hementxe posible dugu eremu lauetan paseatzea. Nahi badugu ere, posible izango genuke metro askotako ibilbideak egitea. Beraz, jende guztietarako ibilbideak baditugu hemen Erronkarin naturaz disfrutatu ahal izateko.
Arlasen ingurunean baditugu baso batzuk, eta Nafarroaren erdialdetik iparralderuntz dauden baso guztiak bezala, orain arte, ezpelak izan ditugu pixka sotoboske moduan, edo basoaren estrato ertainekoa, edo 5-6 metroko estratoan, ez? Goian, kasu honetan, pagadiaren kopa ditugu, eta hementxe baditugu ezpelak. Eskertzekoa da, oraindik badirudiela Zidalima pespectalis delako Txinatik etorritako hartxoa, intsektua, tximeleta, oraindik ez dela etorri, eta oraindik ezpelak berde daudela, eta, bueno, dirudi osasuntsu daudela. Ez dakigu, segurazki, luzaroan edo klimatikoki oraindik ez zaio gustatu, edo apurka-apurka badabil Zidalima delako intsektua, eta hauetaz elikatzen dela. Gogorrezazue, ezpelak oso apreziatu izan direla, euskaldunon ohituretan, adibidez, sukaldetako erramintak egin alizateko, edo oso mantxo hasten delako, eta haren zura gogorra eta oso iraunkortasun handia duelako. Zidalimaren tximeleta bada txuria, holako nahiko iruki formarekin, eta ertz guztia ilunduta dauka, holako marra beltz bate inguratzen perimetro guztian zehar eramaten du ikusten baduzue. Adibidez, gauetako egun hauetan, Irunabarraren lehendabiziko edo gauaren lehendabiziko orduetan, lurra balitz bezala ikusten dira tximeleta horiek erortzen edo mugitzen haien arrautzak paratzeko nahian. Gaur, Arlaseko ingurunera hurbildu gara, saiatu gara zuenganatzen bere inguruko ekosistemen ezaugarriak, oso ekosistema bereziak dira, eta Nafarroan pixkat bakarrak direnak. Hementxe, usten zaituztegu, ze goiko partean ekaitzak gureak egin du, eta egun eze hontan saiatu gara pixkat nahiko esaguratsua den Erronkariko paisai batetan agurra esatea. Espero dugu saio honetaz disfrutatu izana, eta animatzen zaituztegu Erronkariko ibarrera bizitan etortzen. Eskerrik asko, eta hurrengo batera arte. Uztarrotzen aurkitzen ditugun karrikak eta etxeak oraindik ere garai bateko itxura daukate, batez ere karrizko karrikak, eta adibidez 2005ean Montxo Armendadiz zuzendariak Obaba filman sekuentzia batzuk hemen filmatu zituen. Filman agertzen den eliza, hemen nire gibelean dagoen elizaren kanpandorrea da.
Eta hementxe, Uztarrotzeko harrizko karrika batean, akitzen dugu gaurko saioa. Bertze bat arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.